Kaixo Irai. Kaixo, egunon. Bueno, azteko jakineko nomen zelan daun taldia, imaginatzen dut eskertu dozuela deskantsua, baina ez dakizela mantentzen dan tensinua, hainbeste egunetan konpetizioa ez dagoenian. Bueno, taldea orokorrean oso ondo dago. Azkenian, denbora dakazunian partido batetik bestera, gogoak dazkazu berriz ere jolasteko, baina eraberian ere, pixka bat deskantsatzeko eta deskonektatzeko denbora ere izan dugu. Denbora horren ondoren, hasteko lana oso ona izan da, partidua uste dugu denbora eta ondo prestatu degula, eta oraintxe bertan taldea bilarko partidua jolasteko deseatzen. Ikusitxa aurreko partiduetan, zelan jokatu dozuen, gertatu dana, ze da, ez dakit bereziki landu dozuena egun hauetan? Azkenean, taldea lehenengo jardunalditik azkeneko partidura arte, handitzen dijoa, ez? Gauzak gehiago egiten ditugu eta hobekiagore bai. Zer prestate dugun? Jakinda Real Madrid nolako taldea den, aztertu ondoren, gauz ezberdinetan segidegu lanian nun Villarrealen aurka ondo ginen, defentsako arian, taldea juntatu barzanean ondo juntatu zan, aurrerago juntzanean de bai bloke altuko batean ere ondo zan, hori guztiari errefortzu egin diogu eta hortik aurrera beste puntu desberdinak ere bai baloiarekin, esan eten moduan denbora izan dugu gauz desberdinak prestatzeko, hori suerte badaz, denboraldi hasieran ez dugu aukera hori izan, eta hurrengo astean de bai, ez dugu hainbeste denbora izango. Zelan planteatzen dozue partidua, ze espero dozue, lehenengo mailako talde handienetakoa da Real Madrid, ze partidu mota espero likeu? Real Madrid dator gure etxera, badakigu nolako taldea dan, jokalari nivel altuko jokalariak ditu, espero dugu partidu zai bat, ze Real Madrid zaila egingo digu partidua, baina eraberian konbentzituta gaude aukerak ditugula partido on bat egiteko lehendabizi eta horren ondoren emaitz positibo bat ateratzeko. Espero dugu partido bat nivela oso altukoa, bai? Erritmo aldetik oso altua, intentsitate aldetik oso altua, baina, pres gaude partido hori jolasteko bilar. Bintzat, Ipuruan lortutako lehen puntua imaginatzen dut indarra emon dotzuela, ez? Jokalariak dira lehenengoak Ipuruan irabazi nahi dutenak, estafare bai, lanean ari garen guztiak nahi dugu irabazi Ipuruan, baino, kostatzen nahi zaigu, hasi que lehenengoan lortutako puntua animikoki motivatu egiten gaitu. Baina badakigu Real Madrid datorrela Ipuruara, zaila izango dela, baina lan hona egiten baldin badugu egingo degula segurazki gertuago egongo garela, eta hortik aurrera lasai gaude, esan deten zela, kogotxu gaude irabazteko Ipurua, baina beste aldetik lasai gaude. Taldea ondo ari da lanean, taldea hobetzen dijoa, eta espero dugu bilar irudion bate ematea gure zaletuen aurrean, eta hortik aurrera partidu bukaeran ikusiko dugu ze maitza lortu dugun. Ni bide euskat amaitzeko, lehenengua, berriro be gute gisa pixka bat arrarua dator, oin bat eskantxo eukidozue, eta oin hastia berriro be, 3 partidu, gainera Real Madrid, Atletico Madrid, erdixan kopa, naiz eta etxian jokau, ez dakizelan planteatzen diaz, azteuek, eta oso buru hauste hundixa baldin bada, estafaren aldetik, pixka bat hori kudeatzea. Azkenen, orain estafa galdetzen dezula, esan barra dekat estafa lan oso ari dela egiten, bakoitza bere arloan, eta, placer badala horrelako partidu bat prestatzea Real Madriden aurka, denbora asko izan dugu prestatzeko, eta hori
placer bada, eta baina baita ere moldatu behar gara urrengo astetara, ez? Azkenen lan asko dago, karga asko dago, jokalariak ere bai, ez da berdina 4-5 saio izatia partidu bat prestatzeko, edo praktikamente rekuperatu, aktibatu eta jolastu, hori izan da denboraldi hasierako planinak. Orduan, urrengo astetik aurrera ja pentsatuko dugu kopan, eta bueno, plantilla osoa dakagu iaia disponible, jokalari asko daude desiatzen jolasteko, eta kopak ematen diguna da, jokalari horiek minutu asko ez dituna jolastu kopas ligako partiduan, aukera hori izateko kopan hortik aurrera. Bai karga altuagoa da, baina baita ere alde positibo bat ateratzen dugu, nun jokalarien kudeak eta hori erreztu egiten dugu. Eta ni azkena, ez dakase ikusirik partiduakin, joan zan hastian, Joni Bainezek monsotzan elkarrizketa bat relebo medioari, eta bueno, gausaneko desatseginak ero kontatu zituen, ez dakit horri buruz dakazu esateko, segizateko oso ondo ezinan geratzen deklarazio horretan, ez dakit baiestatu, ezestatu, azaldu, ero oso baldin badakazu esateko. Ez dakit zer esaten diazun, hori zer zan, sare sozialak edo... Ez dakat zer esanik, azkenen ni sare sozialetan eta elkarrizketan eta oitakotan ez naiz asko ibiltzen, ez dakit zer nolako gauzak esan zituen, ni futbolean nago zentratuta, nahikoa dakat Real Madridekin pentsatzea, kopako partido pentsatzea, Atletico Madrid pentsatzea, beste gauzetan pentsatzea baino, ni dakitena da taldea sendo dagoela, relazioetan sendo dagoela, bai jokalariak estafarekin, estafa jokalariekin, bai nerekin, eta hortik aurrera ez dakit zer esango zuen edo zerrez. Ni dakitena da taldea ondo dagoela, langile dagoela, sakrifikatuta dagoela, denak batera gaudela, direkzio deportibatik hasita azkeneko jokalari arte, eta ez dakate zer esanik.